Kaixo guztioi, gaurkoan Antzolako alkategaien programak ezagutuko ditugu. Udal hauteskundeak diala eta alkategaiek Antzolari eskaintzeko daukena ezagutuko dugu. Antzolan 2187 biztanle dauzka gaur egun eta horretatik 1708 dauke bozkatzeko eskubidea. Alkategaiak 4 dira eta 11 zinegotzi lortzeko lehian izango dira 4 alderdien zerrendak. Hirigintzako kontuekin hasi aurretik aipamen bat egin nahiko nuke. Gaur egun Antzolako udalak daukan ekonomia egoera ez da bat ere oparoa, oso aurrezki gaitasun murritza dauka, eta horrek nahitana ez baldintzatuko du aurrerantzean izango duen inbertsioetarako gaitasuna. Hori esan da nik usten dut hasi behar garela herri honetan ere, beste gainontzekoetan ere, bezalaxen etorkizunerako oinarri estrategikoak ezartzen. Aztertu beharra daukagu antzolatarrek eta batez ere Antzolako gazteek daukaten etxebizitza beharra eta duten arabera erantzuten asmatu. Eta horretarako ezinbestekoa izango da lur zoru publikoaren politika eraginkor bat martxan jartzia. Momentu honetan Antzolak ez bai dauka, metro karratu bat bera ere bere jabetzako. Horretaz aparte industria aldeekin ere zerbait egin beharra dago. Ezin da herria geratu ezer gertatuko ez balitz bezala begira bertako enpresak alde egiten dioten bitartean. 2 ardatz horiek izango dira nagusiki hirigintza estrategiko baten oinarri. Sobre urbanismo, lo que quiero decir es que el Partido Socialista de Euskadi, Euskadiko Ezkerra, tiene muy claro que el urbanismo que pretende para Antzola... Hirigintzaren gainean esan gura dut, PS Euskadiko Ezkerrak argi duela Antzolarako gura duen hirigintza dela, lehenengo eta behin jasangarria. Bigarrenik arrazionala eta jasoko dituena Antzolan bizi diren pertsona guztien beharrak. Garrantzitsuena da hirigintzak kontuan hartzea hemen bizi den jende dena, eta hemen bizi den jendea eroso egon dadila hirigintza horrekin. Hori izango litzateke garrantzitsuena, baina batez ere izan dadila arrazionaltasunaren barruan ingurumena zainduko duen hirigintza, jasangarritasuna da importanteena. Esa sería la cuestión principal, pero sobre todo y principalmente que sea un urbanismo que dentro de la racionalidad tenga mucho cuidado con el medio ambiente, que es lo más importante de todo, la sostenibilidad. Ingurumenaren ikuspegitik momentu honetan aplikatzen dira Antzolan 2 azpiegitura erraldoien obrak. Eta horiek eragin zuzena daukate inguruan eta ezin diezaiokegu ez ikusiarena egin. Guretzat ez du balio kontra gaude esatearekin baizikan eta udaletikan ere eragiten jakin behar da eta alternatibak eta hobekuntzak asmatzen behar dien heinean. Horretaz aparte landa eremuari ere begiratu behar diogu eta arreta berezia jarri, ingurumen ikuspegitik eta baita baserrien ikuspegitik ere. Ezin ahaztu, baserretarak izan direla, belaunaldiz belaunaldi, gure inguruak bazter guztietan baita Antzolan ere mantentzen asmatu dutenak eta errekonozimentu bat behar dute. Eta beste alde atez-ateko bilketarena daukagu. Gure ustez diagnostiko serio bat egin behar da, zenbakiak egin behar ditugu. Zabor bilketaren eraginkortasunarena alde batetik eta bestetik daukan kostu ekonomikoarena. Gure ikuspegiko akaso bilketa sistema garestia delako eta gauza guztien aurretik iraunkortasuna bermatu beharra daukagulako. Beti ere noski Antzolotarren iritziarekin kontatuz. Sobre medio ambiente, realmente lo que nosotros pensamos es que hay que ir buscando la... Ingurumenari buruz, guk uste duguna da jasangarritasuna topatu behar dugula.
inguru dena zaindu behar da, eta planteatu Antzuolan bizi den oro jakitun izatea zein den bere lana ingurumen hori zaintzeko. Horretarako lan egin dezagula guztiok eta denok egin dezagun ekarpena herrian ingurumenaren onerako eta jasangarriago izan dadin. Nuestro grano de arena para que ese medio ambiente sea cada vez mejor y más sostenible. Kontu guztietan, Antzuolotaren iritziarekin kontatzea ezinbestekoa baldin bada, nik esango nuke, kultur jardueran, kale bizitzan, aisialdian, jaietan, beste ezertan baino beharrezkoa dela herritarren esanetara egotia. Herritarrak dira proposatzen dituztenak, ekintzak proposatzen dituztenak, bertako kultur eragileak dira orain artean eta hemendikan aurrera ere izan beharko dute Antzuolako kultura eta Antzuolako jarduera markatu beharko dutenak. Eta udalak egin behar duena da bere baliabideak jendearen esku jarri. Baliabide teknikoak eta noski beharrezko diren eta ahal izango diren diru laguntzak. Gazteriari dagokionez berriz badakigu hor gaztetxe berri bat egiteko proiektu bat dagoela, Euskal Alderdi Jeltzalea udaletxen egon zanean proposatutako ekimena, oraindik ere gauzatu ez dena, eta geure egiten deguna berriz ere. Kontua da finanziazioa topatu beharko degula hori gauzatzeko. La cultura para el Partido Socialista de Euskadi realmente... Kultura altxorra da Euskadiko Alderdi Sozialistarentzat. Kulturak izan behar du kohesiorako, batasunerako tresna, eta baita pertsonaroren hazkundearendako tresna. Kultua izatea, irakurtzea, entzutea, batez ere entzutea, toleratzea oso da importantea. Hori da kultura. Kultura da hizkuntza, hizkuntzak kasu honetan, baina batez ere da denon artean elkar ulertzen jakitea, tolerantziaren kultura, entzuten jakitearen kultura, patxadaren kultura. Pero sobre todo es que seamos capaces de entendernos entre todos, la cultura de la tolerancia, la cultura del saber estar, del saber escuchar. En cuanto a los jóvenes, kulturak zerikusi handia du gaztediarekin, ze gaztei egon behar da zuzenduta bereziki kultura. Gazteek lana lortu behar dute, lan egin behar dugu gazteek enplegua lortzeko, herrian edo kanpoan, euren bizitzako gastuei aurre egiteko gai izan daitezen. Realmente un empleo que ellos trabajen en el pueblo o fuera del pueblo, pero que se puedan pagar su propia vida. Y si tienen que ayudar, que ayuden. Y tiempo libre es eso, tiempo libre. Aisialdia horixe da, aisialdia. Zertarako erabili behar da aisialdia? Alba da hobeto formatzeko eta maite dituzun pertsonekin denbora pasatzeko, baina formatzea da importanteena. Ez da bere biziko kale neurketarik egin behar Antzuolako kaletan bueltatxo bat eman eta Antzuola herri euskalduna dela somatzeko. Eta gainera Antzuolako euskerak doinu politia eta berezia daukala antzemateko. 2006ko datuen arabera oker espaldimanago Antzuolotarren 86% da euskaldun, peto-peto edo hilea euskaldun. Horrek esan nahi du euskera erabat normalizatzeko pauso gutxietara gaudela, eta orain artean seguru egin den bezala hemendikan aurrera ere normalizazio hori lortzeko, guztiz lortzeko ahaleginetan jarraitu beharko dugu. Daukagun arazoa hemen, beste gainontzeko bazterretan bezala da, ezagutza mailatik erabilpen mailara dagoen saltua, eta tarte hori gutxitzen saiatu beharra daukagu, horretarako udala aintzindari izanez eta eredugarri. Udal barruko normalizaziotik hasi eta kale erabilpenean eragitera. El euskera es un tesoro, y es un tesoro que hay que guardar, que hay que hacer crecer, pero que... Euskara altxorra da, gorde beharreko altxorra, hazten lagundu behar zaion altxorra, baina esango nuke eta zentzu osoarekin esango dut, inoiz ez dela izan behar arma politikoa. Euskara erabiltzen bada arma politiko moduan, jendea banatzeko, inoiz ez gara joko horretan egongo, borroka horretan egongo. Nire seme-alabek euskaraz egiten dute. Nik ezin izan nuen ikasi eta ez dakit astirik izango dudan, baina nire seme-alabek egiten dute eta ni saiatzen naiz etxean gero eta hobeto egin dezaten eta kultuagoak izan daitezen euskarari dagokionez. Baina politikoki inoiz ez dut ez euskara ez gaztelera erabiliko inoren kontra egiteko. Euskara zaindu egin behar dugu denon artean, hazten lagundu eta bihurtu dadila izan behar duena oso hizkuntza garrantzitsua. El euskera tiene que ser algo que entre todos cuidemos, que hagamos crecer y que realmente se convierta en lo que debe ser un idioma muy importante.
Gizarte ongizateri dagokionez, gure helburu, denon helburu izan behar duena da justizia soziala lortzea. Eta bizi ditugun krisi garai hauetan inoiz baino gehiago. Horretarako Antzuolan, beharretan daudenei, beraien beharrak asetzen saiatu bergera. Ezin gara konformatu inor bazterrean utzita. Baina politika sozialak ez dira udalarenak bakarrik, badaude beste erakunde batzuk eskumeneko direnak eta inplikatu behar direnak, eta guztien artean egin behar duguna da politika sozial eraginkor eta iraunkor bat lortu, esan deten justizia sozial hori bazter guztieta hedatu dadin. Servicios sociales es un área que funciona estupendamente en Antzuola. Bien. Nik dakidanez eta udalbatzako nire kideek esan didatenagatik, gizarte zerbitzuek oso ondo funtzionatzen dute Antzuolan. Nik horrek ondo funtzionatzen jarraitu dezan lagunduko dut, noski. Eta azpimarratu nahi dut, Alderdi Sozialistak gai izan dela ongizate estatuaren laugarren zutabea indartzeko, dependentzia legea alegia, eta hortik jarraituko dugu. Jarraituko dugu gizarte ongizatea bultzatzen, saiatuko gara diru gehiago bideratu dadin gizarte ongizatera eta orain bezala Antzuolako udalean eta ematen dituen zerbitzuetan gizarte ongizatearenak garrantzitsuenetakoa izaten jarraitu dezan. Sean una de las partes más importantes, como es ahora, del Ayuntamiento de Antzuola y de los servicios que presta el Ayuntamiento de Antzuola. Entzun detenez, Antzuolan kirol jarduera potentia dago, leno kulturarako esan detenaren ildotik kiroletan ere eragile direnak, kirol taldiak dira, beraien urteko jarduera, beraien ekimenak planteatzen dituztenak, eta udalak horretan izan behar du laguntzaile, beti ere laguntzaile. Azpiegiturak egon badaude, azpiegitura horiek hemendik aurrea mantenu egokia beharko dute, eta hori izango da udalak izango duen ardura zuzena. Bestalde, badakit, behin baino gehiagotan eta indar politiko batek baino gehiagok agindu izan duela aurreko agintaldietan igerilekuaren proiektua. Gu geu eta ikusita, lehen aipatu duten udalaren egoera ekonomikoa, ez gera ausartzen hori agintzera, baina bai agindu dezakeguna da gutxienez aztertuko degula eta kaso Landa Gipuzkoa edo antzeko programen bitartez zerbait egitea izango degula. Sé que el deporte en Antzuola, en el Ayuntamiento de Antzuola y para la gente de Antzuola es muy importante. Si yo soy alcalde, no va a dejar de ser importante. Badakit kirola oso importantea dela Antzuolako udalarentzat eta herritarrentzat. Ni alkate izanez gero ez dio garrantzitsu izateari utziko guztiz kontrakoa. Hor egongo da gero ere klubei eman zaien laguntza. Egia dena da PS Euskadiko Ezkerran nahi dugula kirola izatea osasunerako tresna. Jendeak egin dezala kirola gozatzeko eta hortik joko dugu. Orain artekoek ere babesa jasoko dute, baina saiatuko gara jende gehiagok egin dezan kirola. Eta kirol osasuntsua egin dezala jendeak horretarako osasun hobea izateko, hobeto egoteko. Pero se va a intentar por todos los medios que haya más gente que haga deporte y que haga deporte sano para eso, para estar más sanos y para que estén mejor. Mario Arrizabalaga nauzue, eta deno dakizuen ni ez naizela antzuolotarra. Zumaiarra naiz, jaio nitzanetik orain dela 54 urte, eta ez dut pretenditzen antzuolotar bilakatzea bapatian. Ni natorkizue Eusko Alderdi Jeltzalearen izenean, orain dela 4 urte, bosken 30% izan zuen aukera politikoa, eta gure aukera politikoai beste behin ere bide emateko Antzuolan. Apaltasun osoz eta herriari begirune osoz. Daukatena taldea osatzen dugunok daukaguna emateko prest, beti ere Antzuolako herriaren alde eta herritarren alde. Eta mezu politikoari dagokionez guk bi oinarri ditugu, bakea behin betikoz lortzia eta bakezkoak egitea baita Antzuolan ere, eta Euskal Herriari dagokion erabakitzeko eskubidea Antzuolatik ere lantzia. Bi hoiekin ados bazaudete, zuen aukera izan daiteke Antzuolan oraingo honetan ere Euskal Alderdi Jeltzalea, eta elkar ezagutzeko aukera izango dugu hemendik aurrea. Eskerrik asko. Quiero dar las gracias a mi partido por haberme elegido para hacer un trabajo tan importante como es el ser cabeza de lista de Antzuola. Es realmente un reto para mí
Eskerrak eman gura dizkiot nire alderdiari ni aukeratu izanagatik horrelako lan garrantzitsurako, Antzuolako zerrendako buru izateko. Erronka da niretako, dudan guztiarekin neuregan hartzen dudan erronka. Nahi dut herritarrek ezagutu nazaten eta nahi dut ohartu zaiteztela alderdi sozialista dela jendearen antz handiena duen alderdia, herritarren antz handiena duena. Nosotros no venimos aquí para hacer una política Gu ez gatoz ona politika global, estatal edo autonomikoa egitera. Ez, ona gatoz udal politika egitera. Ni udal politika egiteko nago hemen, herritarren gandik gertu egoteko, haien galderak erantzuteko, nire telefonoa eta nire bulegoa beti egongo dire irekita. Nahi dut Antzuolako jendea ohartu dadila eurak direla guretzako importanteena. PS Euskadiko Ezkerra pertsonen alderdia da, herritarren alderdia. Alderdi hau beti egongo da Antzuolako herritarrekin. Ez da dila egon zalantzarik, baini eta baita zerrendako nire kideak ere prest egongo garela beti galdera guztiak erantzuteko, zalantza guztiak argitzeko, entzuteko, ahalden guztian laguntzeko. Ese partido va a estar siempre con la ciudadanía de Antzuola. Que no quepa la menor duda que tanto yo como mis compañeros de candidatura siempre estamos dispuestos y estaremos dispuestos